Ta hiru bikote baino ez die geratzen gaurko txapelketa amaitzeko. Urrenguek aizpurutxotik eta aiatik datoz. Eta trikitisa harin-harin eta rantxera bat joko eskue, Xabier Etxanizek eta Ainara Saizarrek. Infernuetakoak elarre bihurtu nahi dugu plazan, zuaren beroa eta zuen txaloen oi hartzuna. Jositako paradisu bihurtu nahi dugu plaza, bihotzak taupaka eta oinak airean egan dantza. Auspotu bizitza. Ikusi nahi ez duguna, ikusten
zailtasun kontutan hila. Orain ere hemen gaude, erne iruko kuadrilla. Biotik apurtuko ez duten begiraren bila. Espero ez genuela azken aldia iriste.